Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Estatu propioa ez izateak askotereko albokaltea sortzen dizkigu Euskal Herritarroi, bakizu, politikoak, ekonomikoak, linguistikoak, geopolitikoak eta hori denak, baina horren gainetik, orain, herri zapaldoa izatean ondoren nagusia zein da. Beste, edo nagusiki izango nukenik. Nagusiki. Ez da. Ikurriña eta Gernikako arbola ereserkia ezin dugula Eurovisionen ofizialki ikusi eta entzun. Zepena. Bai. Ez dago deretxoik. Bai, joan den astean izan da, Eurovision abesti lehiaketaren 78. edizioa. Eta besteak beste Israelek 42. aldiz parte hartzeko aukera izan du. Bueno. Ezakit zer gertatu da, zenik boikota egin diot. Lehen urteko podcastean, Eurovisioni buruzkoan, uste neko horregi utzi genula, ez? Israelen parte hartzeari buruzko ze iritzi geneukan. Ez ginela dos? Edo dos ginela, jas naso ditzen. Zeka, goin dela urte bete herri normala zan. Gero izan gauzak egiten, ez? Hori da, orduarte ez zuen ezer egin. Ez ertxera egin. Kontua da, hori, Israelek 42. aldiz parte hartu dela, eta Euskal Herriak berriro ere, zuek esan duzun bezala, ez du parte hartzerik izan. Bai. Edo ez zuzenean behintzat. Zeharka bada ere, Eurovisionek izan du nolabaiteko Euskal Ordezkaritza, eta gaur horri egingo diogu errepasoa. Ondo. Bai. Eurovision oso zorrotza da kontu batzuetan, ez? Estatu parte hartzaileak ez diren beste guztiak debekatzen adibidez, ez? Banderak debekatzen. Hau da, egun hauetan, ez, asko esan dute, ez zaudela baimenduak Palestinako banderak, eta Baten batek baina ikurriñak ere, ez? Ezin diatera. Ez. Baina beste kontu batzuetan ez dira zorrotzak, eta herrialde bat ordezkatzeko adibidez ez duzu zertan bertako herritarra izan. Adibidez agunena da 1998ko irabazlea. Suitzak irabazi zuen, Nepaktepa, Samoa, abestiarekin, ez joan ni gabe. Bai, eta abeslaria oso ezaguna da, Celine Dion, Baina kanadiarra. hori da pizkat atletik Mbappé fitxatzea bezala, ez? Hori egin alda? Bai, eta aurten ere eginda, eta bai. Tan Suitzako banderakin, Celine Dion atope. Adibidez, San Marino, uste eta Espainiarrak izan dira San Marinoko ordezkariak, eta Andorrak parte hartu izan duenean adibidez, uste Andorra tarra abeslarik ez da. Arroio fitxaje da, edo ze zentzu daka horrek ba? Zidena da arrotasun nazionala, gora, bera, eta batean. Kontradizio dauzka. Besteak beste, bai. Eta orduan, Euskal Herritarrak ere, edo zein estatuko ordezkari izan daitezke. Monakon izenean, ez? Adibidez, bai. Edo Australia. Ja, binazita. Australia, hau da. Euskal Herriak ezin du parte hartu, baina Euskal Herritar batek parte hartu dezake Eurovisionen. Eurovisionen Australia ordezkatuz. En fin. Kolonialismoaren izenean. Bestetik ere nahiko lasai hiltzen dira hizkuntza kontuetan. Hau da, edozein hizkuntzatan kantatu daiteke. Katalanez kantatu izan da, adibidez Andorra ordezkatuz. Espainiak ez du inoiz katalanezko abesti bat atera. Zorian egon ziren, 78an,
Serratek, la, abestu bertzun, eta erabakizun katalanez kantatuko zuela, eta orduan Masilira. Bueno, bai. la, katalanez esan zuen. Hori da. la. Australiako aborigenen Yankunitiara hizkuntzan ere bai. Antillar krioleraz ere bai, Suahilis ere bai. Suahilis lehenago abestu da Eurovisionen, Bai. Euskaraz baino. Eta ez dakiz horretan, baina Belgikak asmatutako hizkuntza batean ere kantatu zuen. Ondo. Klingon. Bai. Ez dakit. Orduan beraz, Euskal Herriak ezin du parte hartu, baina Euskal Herritarrek bai eta euskeraz ere kantatu daiteke. Horregatik, Eurovisioneko Euskal Ordezkaritzari errepasoa hau egiteko, podcasta bizatitan banatu dugu, ez? Eta batetik Euskararen presentzia landuko dugu, eta bestetik Euskal Herritarren parte hartzea. Eta hasteko, ez, lehen zatiarekin hasiko gara, eta beraz, hitz egingo dugu Eurovisionek ze presentzia izan duen Euskarak. Bueno, osando. Ja bukatu da, lehenengo zatia. Euskovisionen, euskorik ez. Hori da. Osea, sekula ez da euskaraz kantatu Eurovisionen. Osando. Baina, bueno, lehenengo zatia pixka luzatzearren, Venga, ba. esango dugu, gertu egon dela, gutxi gora bera. 1989an, Frantziako aurre selekzioan, hau da, ordezkari aukeratzeko lehiaketan, euskarazko abesti bat aurkeztu zen, zehazki, kukumiku taldearen irradaka. Aurra begira ezazu, leiotik atarira, amutiloriek banote dire. Ez hortzeko nendira, zure sola saibegira, goia lantan barena igaro dira. Bueno, saiatu ziren. Bai, 12 abesti aurkeztu ziren eta 10. postuan geratu ziren. Ba, ez ziren beste saiatu. Kontua da hori dela, euskarazko abesti oso bat, ez, gertuen egondan aldia edo, eta diot abesti oso bat, ze duela gutxi, 2022an, euskarazko 3 hitz Eurovisionera iristeko zorian egon zirelako. Purka, bai, joan behar da. Bai, 3 hitz horiek hauek dira. Ba, hoie dira 3 hitzak. Bueno. Ez dago mugarik. Pues baten bat bado. Bai. Ez? Bueno, Israel baldin bazara Eurovisionen ez dago mugarik. Horez. Hori da. Eta hori, Tanxungeiras talde, zirukote gallegoaren terra, abestia entzun dugu. Benidorm festera aurkeztu zuten, badakizu, Benidormeko jaialdia berreskuratu dute azkeneko urtetan. Aurre Selekzio, bai, hori da. Eta finalera iritsi zen, eta finalean publikoaren boto gehien lortu zuen kanta izan zen, hau? Baina epaimaiaren botoengatik azkenean Chanelen Slow-mo, edo euskeraz Xolomo, joan zen Eurovisionera, eta gainera 3. ustez geratu zela. Bueno, alde, derrean. Poesiari eta bertso gintzari letrari reparro duta egindako karpena, ez? Hori da, bai. Bueno, esa polita. Yo vuelvo yo vuelvo loquito a todos los daddy. Ez da gira bestia. Voy siempre primera, nunca secondary. Jo, Jarri Bergenun. Bai, ezta? Bai. Bueno. Aurrengo batean. Bai. Aitzakiren bat topatuko dugu. Bai, eta gero euskara eta Eurovisionen arteko harreman esporadiko honetan beste elementu bat ere bada, aspaldikoa, eta kasu honetan iritsi baino lehen bidean geratu ordez, ondoren etorri zen. Bueno. Bai, 1979ko ekitaldian 4 irabazle izan ziren, puntutan berdinduta. Hori posible da, Bai, posible zen gaur egun oso zaila da, puntuaketak, ez? Herrialde asko dira, bozka asko dira, herrialde gutxirekin, posible zen eta gertatu zen. Eta 4 herrialde horietako bat Espainia izan zen, Espainiako ordezkaria, Salome, abeslari katalana,
eta Bibo kantando abestiarekin irabazi zuen. Jaialdiaren ondoren, arrakasta ikusita edo, eta ikusita merkatu zabala zeukala hemen, euskerazko bertsio bat atera zuen. Bide galduan zea, zenbat gauzure bila, zure hitz egin nahirik eta ezin da. Orain horrean zerata, odanak ametza piztuak dira. Zugatik bihurtu dira nere malkoak, ametzargian, kanta gozoan, baina zerbait gertatzen da gure artean, ikeraz nabil zure ondoan. Zugatik bihurtu dira nere malkoak, ametzargian, kanta gozoan. Hori ja, ahaztura pasada, merkatuaren izenean, erdera zein dago kanta bat, euskerara pasatzea publikoa zabaltzeko, hori ja da. Euskerazko publikoa igual ezan oso, zabala, eta frantsesez ere egin zuen, inglesez ez dakit, katalanez ere bai. Euskera sartzea, kuriosa. Bai, ala da. Hemen bukatzen da euskerari buruzko atala, eta orain Euskal Herritarrei buruzko atalarekin hasiko gera. Hori zabalagoa da. Baina zabalagoa zentzu guztietan, ze denek Espainia ordezkatu dute. Agian bateren batek ies egin diz, lehen esan bezala, Euskal Herritarrek ere edozein estatu ordezkatu dezakete. Beraz, bidali zuen haterrak, bidali Nagoreren Twitterrera, bera katxe guztiak. Alako ikerketa sakonik ere ez dut egin, baina Frantziako ordezkarien zerrenda begiratu dut, eta han ez dut Euskal Herritarri topatu, aitortu behar dut, denen biografia osoa ere ez dudala... Begiratu. Abizenak. Abizenak, jaioterria, edo ez dakit haurtzaroa, edo behin pasaziran, edo osabaren bat, atletikek ez, bere fitxajeak egiteko erabiltzen dituen irizpideak ez ditut denak erabili. Eta orduan hori, egingo dugu ordena kronologikoan, repasatu ditugu orain Euskal Herritarren zerrenda. Lehenengoa 1973an izan zen. Hori ezagutzen dugu. Oso guzta ona. Ni urte horretan jaioz nintzen, eta... Eta Eurovisionen parte hartu zuten Euskal Herritarrak, mordo bat izan ziren, Luxemburgon egin zen jaialdia, eta Uranga Anaiarrebak Bizkaitarrek ordezkatu zuten Espainia, alegia Mozedades taldeak. Uzet, lau Anaiarrebez gain, kanpoko batzuk ere bazeudela taldean. Kontua da, lehen Euskal Ordezkaritza izan dela, eta gainera postu hoberena lortu duena, ze bigarrenak izan ziren, erestu abestiarekin. Toda mi esperanza eres tú, como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú. Mozedades eta gero ja beraka. Osea, lehengo parte hartzea, bigarren posta lortu, eta orte ja bera. Baina, balada politonekin nekoa etzeukaten, eta Eurovisioneko urrengo euskal ahotsak ere, balada bat egin zuten, osea ez, ahotsek balada bat egin zuten handi bi urtera, eta hain zuzen, Uranga Anaiarbetako beste batek parte hartu zuen. Mozedadesen zegona, ja? Aurretik Mozedadesen egon zen, ez dakite Eurovisioneko parte hartzean ja taldean zegoen, baina beste bizkaitar batekin, Sergio Blancorekin, bikotea osatu zuen, musikalki eta bizitzan ere, uste dut. Sergio Estibaliz, bikotea osatu zuten, eta Tubolbera abestia aurkeztu zuten, esan bezala, balada bat, aspergarria, eta 10. postuan geratu zena, eta ez dugu jarriko,
ez du merezi. Sergio Estibaliz, ni oroitzen ez horrekin, eta ez dakit oso datu gona dan, alako talde bat oroitzea. Sarra dielako, alegia, ez dakit jendeak oroituko bituen. Baina hori ez dakit referentzia historiko importanteak izatea. Baina biziri daudena, karo. Gu bezala. Urrengo parte hartzea, handikan 10 urtera izan zen, 85ean, eta Bravo taldeak Lady abestiarekin parte hartu zuen. Berriro ere Luxemburgon ospatu zen jaialdia, Mozedasekin bezala, eta berriro ere ahots nagusiak Amaia zuen izena. Amaia Uranga da, ez, Mozedaseko ahots nagusia. Eta kasu honetan Bravo taldeko ahotsa Amaia Saizar Donostiarra. Su Pamela gris, su Pamela gris. ¿Su Pamela qué? Su Pamela gris. Perfume de jazmín, Botines de charol. Lady. Zati hori bakarrik ezagutzen da. Aunque hace 1000 años que dejó atrás su juventud. Nik enekin ez da Euskal Herritarra zienik. Bueno, Euskal Herritarren bat zegoenik, ez? Besteak ez. Besteak ezakit. Oien biografia ez dut zetarakatu. Eta, honekin badirudi, Amaia izeneko ahots nagusia izateak postuan bat izatea bermatzen zuela, ze Amaia Urangarekin bigarren postua lortu zuten, eta Amaia Saizarrekin 3. Bueno. Eta ez nabarritzen, ze oso temazo bada. Bueno, ez da bai da Gustatzen behar. Euskeraz gustatzen behar. Baina esan behar da, Amaia izena izan bertzuela. Ez abizena. Ze aurreko urtean, 1983an, 84an, Remedios Amaiak parte hartu zuen, etzen Euskal Herritarra, Akin maneja mi barka bestiarekin, eta azken tokian geratu zen, eta 0 puntu lortu zituen guztira. Historikoa izan zen. Espainiarentzat 0 points gogangarri horietako bat lortu zuen Remedios Amaia. Amaia lehendakari. Bai. Osea, Bildu ez dakiz zertan da bien, Otxandianorekin, Remedios Amaia... Amaia Y-garekin idazten duta bizena, baina horri... Bueno. I kendu eta bai. Gainera, hankautsik atera zen, eta esku utxik botatu. Bueno. Hortik aurrera, urrengo zatia azkar pasa nahi dez, izenburu izango izateke urrengo atalarena, gizonezkoen balada aspergarriak. 1982an, Serafin Zubiri Nafarrak, todo esto es la música kantatu zuen, eta 14. postuan geratu zen. Duin. Bai. Behin alaino junta. Remedios Amaiarekin alderatuta. 1988an, Mikel Herzog Bergararrak, ¿qué voy a hacer sin ti? Aurkeztu zuen eta 16. postuan geratu zen, postua galtzen egea, pixkanaka. Bergarar bat, Bai. Eta 2000. urtean, berriro, Serafin Zubirik esan zuen, aberro betzen dudan aurrekoa. Ja. Colgado de un sueño aurkeztu zuen, eta ez zuen hobetu postua, 18. postuan geratu zen. Bi aldiz Eurovisionera. Badira 2 aldiz irabazi dutenak. Ere bai? Bai, Johnny Logan, ez dakiz egatik datu, baina bai. Eta azkenekoa, lehen urtean Lorinek irabazi zuen, eta 2012an ere bai. Suedia... Ze gauza tristea, ez? Osea, herrialde bat ordezkatzeko urte pilo bat pasata, eta ez dakezu, ez dago beste inort, eraman behar duzula. Eramantzazu Euskal Herritar bat euskeraz kantatzen, bueno, ez? Alde herrian. Claro. Kasianon bertxio bat. Bai. Orduan bakarrik atzegu azkeneko ordezkaritza, eta hori, Eurovisionen kantatu duen azken Euskal Herritarrak ere, Amaia du izena, Amaia Romero Iruñarra, okerrezpanago Mendillorrikoa, zehazki. Datu ezinbestekoa. Iruñan usta ona onda. Ezken urtota. Izen hori, Amaia, ordu arte postuna lortzeko bermea izan arren, 2018an kontrakoa gertatu zen,
Alfred García Katalanarekin batera Tu Canción kantatu zuten, beste balada aspergarri bat, eta 23. postuan geratu ziren. Eta zergatik, hori, esan genuen lehen urteko podcastean, balada aspergarria direla Eurovisionek erabiltzen duen arma, ez? Zuntxipen masibo. Arma bat, eta orduan ez dugu hori jarriko. Orduan amaitzeko, ze abesti jarriko dugu, Amaia Romeroren besteren bat, eta zalantza izan duzin aukeratu, ez? Asko daka. Iruñeko Yamaguchi parkeari jota bat egin zion, eta hori ni gustatzen zait, polita da. Baina, nola hau historiari buruzko podcasta den, erreferentzia historiko asko dituen beste kanta bat aukeratuko dut, testu inguru pixka bat emango dizuet, ze kanta hau ez dago estudioan grabatua, Amaia Romerok 2007ko OTE, Operación Triunfo saioan parte hartu zuen, eta gaina irabazi dintzuen. Irabazi zuen? Bai, 18 urte zituela. Ezakit gero, sartu zen 18 urterekin, agian ja merezi beteko zituen, baina bueno. Neska hau da, gaztetxoa dela argi dago, baina 3 kanuto erreta, balego esala itzaiten duna, beti? Bai. Ja. Badako. Bueno, jarriko dugun kanta hau, akademian zegoela jo eta kantatu zuen, pianoaren gelan, aldamenean, ikaskide bat zeukan, Ana Guerra, Ana War, eta bestean irakasle bat, Manu Guix. La luna es un pozo chico, las flores no valen nada, lo que vale son tu brazo cuando de noche me abrazan. Euskal Herritarrak, bere gauzak egiten. Bai, bueno, oain pixka kontatuko izu ze referentzia dauzkan, ez? Kanta ez da berea. Beak bertxio bat egin du, ezakit, mashup edo ez da esaten, bia bestiren nasketa egiten denean. Ez dakit ba. Punto da gaztea, hemen. Bideo horren... Ezain gaztea ze parre egin du eta... Horrendik Stevie Wonder, esaten dugu. No da? Aztu zait. Segi, gerotako zait. Bueno, kontua da bideonen amaieran, esaten du beak ez duakala meriturik, eta egun batean ari zera bi gauza entzuten, eta erabakizula, aber nola geratzen diran biak elkartuta. Eta aipatzen dituen bi gauzariek bat da, Isaac Albeniz kompositore katalanaren Rumores de Caleta, pieza, 1887an egin zuena. Katalana esan dugu, Gironan jaiotakoa, Bartzelonan hazitakoa, baina aita Euskal Herritarra zeukan Gasteiztarra. Eta gainera Euskal Herrian hiltzen. Bueno, aletik fitxatzen aldu. Hori da. Eta beste entzuten ari zen bestia, Zorongo Gitano da, Pepa Flores haundiak, 1979an jotakoa, edo lehenago, berak, Marisol Txikiak, 1974an pelikula batean ere kantatutakoa. Euskal Herriarekin ere lotura duena. Bai, kampaina elektoralen bat egin du, hauteskunde kampainaren bat, bai. Nire herriko Periko Solabarriekin batera, eta bai. Bai. Eta hitzak, beste handi batenak dira, Federico García Lorcarenak, 1981an idatzitakoak. Bueno, ez dago eskin asketa, ez da? Ez. Hoen horitu naiz, lehen esan denuna guzti zarruno garen esateko. Effective Wonder, ikusten. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.